Jainkoa maitatuko duzu gainontzeko guztiaren gainetik. Baina nola maitatuko dugu ezagutzen ez dugun norbait? Nola maitatu dezaket nik ideia bat nire familia gaineren gainetik, nire lagunen gainetik, nire buruaren gainetik, Lady Gagaren gainetik? Ezinezkoa da. Gainera, arau batek nola egin dezake norbait maitatzea. Adibidez, gizartean esaten digute gure gurasoak maitatu behar ditugula, baina nik ez dut nire aita maite. Orduan, zergatik maitatuko dut kontzeptu bat, ez badut, justo maitatu behar duan norbait maitatzen. Sin mas, maitatzearena pixkat arraroa da. Baina nien buruz egiteko, goazen gaurko gonbidatuarekin. Bueno, Beñat, ongi etorria. Mil esker, kaixo. Zer non zaude? Oso pozik hemen egotegatik. Bai. Urduri baino irrikan. Bai. Bueno, gaurkoan, zure burua aurkezten hasi baino lehen, erabaki dut, txintxin bat egitea, eta hortarako, zer hartu dezakegu? Ai ama! Baino hau ere hemen daukazue. Euskal sagardo bat, baitia! Baino da nire favoritoa. Bai, Bai. Nireare, Ai, mesedez, bota. Bai, aurri duzu, edo Bai. zena duzu, aukera, denak dira honak. Nire favoritoa baino ez dakitzen zapora dauden, Ez que denak dira super honak, aukeratu bat. Hau Hori, eski da. Boa, eski hau ere, Hori, Totalmente. edo biak. Oi arte. Bega, ireko Bai. nire ireki berko duzu, zenik ezin dut. Zure alena bizi. Segizona. A ver, bota, ai, Ui, listo, ya está. pizkatxo bat. que- Fontana di Trevi. Dieta. Bega, zurea. Ai. A ver. Ai, ama! Busti, que tal esta forma. Ai. Zeo. HBO. Venga, va. Oa. Beitu. A ver. Oa. Lagunak dauzkat Asturiasen. Oa. Bai. Genesi. Ale. Mm. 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 Es que... Egarri nintzen. Egarri nintzen. Ona zegoen ez da? Super ona. Bueno, Goxo. edan nahi duzten guztia, maitea. Mi esker. Bueno, Beñat, Euskau Boy, eta egin nola Bai. ditu. Euskau Boy, Euskau Boy. gorriz obsesionatuta dagoen pertsona hori. Vale. Segituko genioke honi. Marikoi, tremendo Marikoia gainea, maiuskulekin. Bai, ez, oso. Zakit izan zen Miguel de Molina edo santzula lo marikita ez. Marikon, que sona Marikon. bóveda, hola, Con tilde eko la askorekin, O. con tilde la Ja. O. Hor da marikoia, eta gero asko aspertzen den norbait. Vale. Fidela bakarrik maitasunean dena, beste guztian, astebetean zean naiz idazle, gero travesti beste astebete. Vale. Gero beste astebete, pues, lani gabe eta marikoia tempo completo, ez? Bueno, baina ikusiste ditugu gauza asko egiten, ere? Bai. Denetarik, la Barbie trabajadora. La Barbie trabajadora, bueno, Edo la Barbie luchadora, Superviviente. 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 Gustatzen zait. Bai, Bai. Pakita Saras bezala. Lanik egiten zuen aktorea, zer da? Superviviente. Lanik egiten ez duen marikoia, zer da? Ah? Twitterren kontua dauka. Ziur. Baina, bueno, ja, Twitterrik ez dugun, ez? Ja. Kendu dugu. Ba, bueno, guazen gaurko gaiarekin. Bai. Gaurko mandamentua dugu, jainkoa maitatuko duzu gainontzeko guztiaren, etxoen eskikasi dut. Jainkoa maitatuko duzu gainontzeko guztiaren gainetik. Eta puntx, izekedan tan antxas. Oso no atorkita ni jo nintzelako Lizbarrutiko ikastetxera. Ah, bai. Bai, iragani juna daukat. Hala. Eta han erlijioa daukitzen genuen. Vale. Bai, muxo bat hemendik nire erlijioko irakasleari, Mari Carmen! Vamos! Maite, no, Hasta luego, Mari Carmen. Hasta Ba, luego, hasta Mari luego, Mari Carmen! Carmen. Eta Mari Carmen zigun, zerua ez da existitzen. Ibu, Mari Carmen! Baina, hola? Hau zara zuitzan! Ja. Eta esan zigun, zerua ez da existitzen, eta denontzat izan zen hoi, errevoluzioa. Ja. Orduan, barrutik Mari Carmenek suntxitu zuen Eliza. Eta nidaki ala, heterosexual bat Eliza suntxitzen barrutik. Eta nola, tan esan zuen hori erlijioko irakasle batek? Bai, gero azaldu zuen berez, hiltzen garenean hila gaudela. Osea, bueno. zerua dela, pues, Baina más orduan bera ideia da, bat. baina bera da katolikoa, bera da erlijio irakaslea, baina berak ez du zerua zenisten. Ez, Wow, wow, que fuerte. bai. Ba, hasta luego, Mari Carmen. Ze ondo egin zuten, eskola horretan, Ba, bai. ikastola horretan, behan honatean izan. Ja, egia esan. Ez que, bero, baina, ez que, gero, ateratzen diren, como marikoi, bollera ikonikoenak, edo, jo que se,
dura gutxi ikusi nuen kabaret egiten duen emakume bat, eta no seke, eta jende guztiak onda, como, edo eskola erlijioso batean, edo erlijioarekin oso lotuta, zen nahi 6 urte izan naiz monagillo, eta dena. Eta 6 urtez monagillo? Te lo jurtx. Eta gero bigero ateratzen garen. Baina na, biziote duzu 6 urte. Eta 6 urte horietan, osea, a ber, 6 urte horietan izan altzen nuen esnatzerik edo geroago izan zen. Ez que oso txikia nintzen, oso txikia, aur bat, osea. Ni behin liatu nintzen mutiko batekin, mutiko ez gizonkote batekin, galduzula virgintasuna 13 urterekin, bere monagillo kidearekin. Bai. Elizan. Bai, Elizan. Monagillo kidearekin. Ostra, que fantasia. Bai. Gero behatani ez ginen liau, baina haiek bai, orduan. Qué fuerte. Beraengatik. Qué fuerte, me encanta. Fantasia. Bueno, ba, orduan, mandamentua. Bai. Jainkoa. Bai. Gauza guztien gainetik. Originalena, no sé, qué, bla, bla. Pero rollo, ez dugu ezagutzen. Ez dugu ezagutzen. Osa, jendeak ez daki definitzen zer den, orduan, nola? Maizuko gaintziko guztiaren gainetik. Literal, osa, ni nire burua ezagutzen duela uste dut, eta ez dut maite. Osa, que imaginatu, ez zaituz ezagutzen, nola maitetuko zaitut. Da Grinderreko perfil bat, Jainkoa da Grinderreko perfil bat, argazki gabe. Claro, eta informaziorik gabe, rollo, ez du zer jartzen. Ez, oi Jesucristo da, 33. 33, da. Nik diba daukat horrekin, baina hori Jainkoa. Jainkoak ez daukat. Ez dia berdinak ez? Bata baita, bestea zenea... Iruki la Rosa eta... Irukoteak, Ane Teresa eta Helene. Bai. Aita semea eta Espiritu Santua. Bai, ni olako bideo bat ikusi dut. Aita semea eta bai. Baina bai, Jainkoaren, osea, ni flipatzen dut, gainera da hori, ez da, Jesus dotena dela okametuko zizik, ez da, Jainkoa, eta gauza guztien gainetik. Horrek esan nahi du, zure familiaren gainetik, zure lagunen gainetik... Bueno, hori ez zaiko estatuko. Es que depende. Neri ere ez, Neri depende ze familiaren... Bai, zezen nire, Bai. Baina lagunak baino gehiago, eta zure burua baino gehiago, maitatu behar hori posible da, baita, hori posible da. If you can love yourself... If you can love yourself, use a filter. Oleko esan zena, bai. Hori, que... Bai, osea... Ondo dago nire ditzen zait askok behar dutela, ez? Zeo zer maitatu. Eta batzuk egiten dira K-popper, beste batzuk egiten gara drag queen, eta beste batzuk behar dute ikono bat. Ez nekin ja meloi hori ireki edo, ez dela fanatismoa. Bai. Bueno, K-popper ari izan deteke. Ni baiz izan izela K-popperra. Ze? Nigo nintzen Londresen ikusten BTS. Bai, BTS ez dautza dut. Baina BTS da mainstream, ez? K-popperren barruan. Bai, egia da. Gero bai izan, beste talde batzuk ere... Aipatu beste batzuko ladierak super arraroak. Ba, ez dira daina arraroak, baina biez Twice taldearekin egon nintzen super obsesionatuta. Twice dira neska bat super... Ez que super mainstream. A ber, ni naiz K-popper baina super rollo alderdi mainstreama, pues Blackpink, no sé qué, ezagunak. Ez naiz gero hain beste sartu. Baina hoiekin egon nintzen super obsesionatuta garai batean. Eta eske, haiek baino lehen izan ziren, pues, One Direction, edo izan zen Lady Gaga. Osa, nio naiz beti fanatismo bat. Ez que Lady Gaga, maiti. Ese, claro. Esan marra dukat, nien nintzela izan Lady Gagaren fana, American Horror Storyin agertu zen arte. Benetan! Tia, ni nintzen super homofoba. Ja, nabaritzen da. Osa, eskolan denentzat zen, Lady Gaga ez, marikoia, ni ez dut izan nahi, nork izan nahi dut marikoia. Ba, niri traumatizatu zidan gauza batek. Izan zer Risto Mejide. Barkatu. Te lo juro porque me muera. Oida, oain arte esan dugun gauzik homofoboena. Risto Mejide. Ba, hain nintzen ikusten, tu sí que vales izan daiteke. Zutalako zerbait zela. Eta zegoen Risto Mejide. Zure bizitzak eduki ditu, osea... Bai. Trikos ez, da beia, eta goia, eta beia, ez, K-pop, Got Talent, no, dendena. Zure ere izan du... Baina bai, garen nintzen hori ikusten, eta ez dakit nork esaten zuen, bera alabaztera, ez dakit noren fana, eta no seke, eta beraz zuen, nik espero dut nire alaba ez izatea Lady Gagaren fana, eta gero, mundu guztian, me da de la risa, porque ezten garenera, Lady Gaga aterazuenean areagizko soinekoa, eta no seke, eta mundu guztia zen como, Lady Gaga, que ordinariet, que horror, que no sé qué. Eta ni, nintzen Lady Gagaren superfana, eta ni en plan, ¿acaso monstruo bat naiz? ¿Acaso gizarteak gorrotatzen nau? Spoiler. Bai. Eta gero, niri horrek aldotzian bizitza. Baina zuk ere kontzinen arpopeko era horretan izan zinen fidela. Super. Ni, a ber, bueno, horreitzen dugu fanatismoari buruz kontaktu bezala, baina Lady Gagarekin, nik Lady Gaga ezagutu nuen, 2009an,
otsailaren, guartzen zeguna, etorri zenean Fama a Bailar programara. Ah, claro! Claro, porque nik ja entzuna nituen Just Dance, Poker Face, hau dena, eta ikusi nuen Fama a Bailarren, eta gogoratzen dut, gero neukala igeriketa, eta egin nintzen, nire lagunarekin igeriketara, eta nien plan, tia, ikusi duzu Fama? Eta bera, bai, no seke, eta nien plan, ikusi duzu Lady Gaga? Eta bera, bai, no seke, eta nien plan, baina ikusi duzu Lady Gaga? Eta azken ibizitzen latu zen egun hortan, oza, beta horreko horiekin, esaten, bueno. Gauza oso katolikoa eta kristiano Ama Virginia gertu zitzaizun. Agerkundea, hortxe izan zen, agerkundea. Izan zen. Bai, non eta Fama Bailarren, ez? Baina esketakizu noiz agertuko den Ama Virginia. Hau da, la veneno telesaia jartzen duenean monagilloaren soinekoa, edo, bueno, ez da jaunartzea, eta fum! Ba, izan zen gauza bera, eta nire bizitzen latu zen betirako. Gerrera, baina aldatu zen. Eta behiraz gertatzen den Jainkoarekin, Lady Gagarekin ere gertatu dena, gutxi batzuk hasten dira maitatzen, gero bihurtzen da mainstream, eta gero hasi ginenek ja esaten dugu, ja, aspertu naiz. Osa, Bruno Marsekin eta baina egiten nahi denoi guztia, eta heteroentzat, bueno, Jainkoa ezagutzen ez duenarentzat, ez duenak edozeini egiten dio errezu. Lady Gaga da oso azkarra nire ustez. Ze Lady Gaga badaki nola egin This Is, eta nola egin The With a Smile aldi berean. Albina. Ez. Joker. Eda honena. No, eskirekiko dugu meloi hori. Joker bida pelikuloi bat. Joker bida pelikuloi bat. Lady Gaga tokan dela super planeatuta. Joker bitzateko, boom, lo más, testamentu berria, izan martzen Joker, berera berria, dena planifikatu zuen Oscarretarako disko ateratzeko. Baina ikusi zenuen. Non dagoen Lady Gaga. Baina ikusi zenuen. Pues aterako diska, laster. Baina Oscarretan ateratzen denerako ja atera da. Ja, baina merezi zuen. Osa, pelikula, whatever. Baina Lady Gaga pelikulan, gaina, bideo mitiko hori agertzen dena, pelia grabatzen nahi zinela, musu ematen diola emakume bat. Ja, eske denak endu dute, eske hor dago debataz, ikusi duzu elkarrezketan esaten diotenean, en plan, ora ikusi duzuela emaitza, bai, da espero zenutela, eta Lady Gaga eta Joaquin Phoenix, en plan, whatever. Osa, nik uste dut hor arazo izan dela, zuzendari gizon zizeteroak, ez duela berlana ongi egin. Zuzendari zizeteroek ezin dute musikalik egin. Ez. Esan daiteke hau, ez da? Esan daiteke. Emilia Perez, gizon zizetero batek egin du. Ez que Emilia Perez, musikal bat egiten. Ez que, kendu zera zazkala. Ez? Hoi ezin da. Men to woman from penis to vagina. Vaginoplasti, rinoplasti. No. Iatan, fantasia da. A ver, baina da fantasia, jo que sé, aidan izar fantasia denenea, zan nahi dut. Da fantasia, baina delako hain gaizki dago dena. Bihurtzen dela magistrala. Bai, da autoistripu bat. Bai, hori da. Bai, ezin duzu ikustari gutzen. Selena Gomez. Bueno, es que Selena Gomez, no. Es que momentazo bat da, Fanatismoa bueltatuta. Nik ez dut inoiz ulertu Selena Gomezek zenbat jarraitzaile dituen, porque beti da Instagrameko Sharma Leone da superfana. Eta ez dut ulertzen, aino, ze egin du azkeneko ez dakit, Sharma Leone ditu hasta bere kamisetak. Eta behin ikusi, te lo juro. Eta de liquidación total. Zituen erosten, eta erosten zituen merke. Eta nik izan nion, zergatik? Osa, zer eskintzen dizu Selena Gomezek? Ez dut ulertzen. Gaina da Jainkoaren guztiz kontrakoa, porque Jainkoak jendea sendatzen zuen, eta Selena Gomezek egin zuna da bere lagunaren ze izan zen. Selena Gomez gaixo zegoela, eta organo bat emantzula bere lagunak, eta jaziote elkarri hitz egiten. Ez da dena. A ber, berez da fantasia. Du. Eta musikarekin izan da fantasia. Selena? Hombre. Ja, eta? Baina popa salbatu zuen, nire ustez. Nondik salbatu zuen. Nortzegoen gari hartan hori egiten. Bueno, eskin urteekin pixkat txarra naiz. Ja, ni baita. Baina, bueno, que Selena Gomez eta gero Selena Gomez bakarrik izan zen fantasia. Hori bai. Nik eto tola debez, Los Magos Gure Place izte dela bat ere gustatzen. Ni bai. Bai, zergatik. Bezakit. Bere laguna, zela travestia ulertzen dut, baina bestea. Baita. No, dena. Bai, gizon otxoak eta... Ez nago bateria. Dizan gabe horrelako ezer, furroak eta hola, zero. Bueno, habría que verte. Habría que ver historiala da. Baina, bueno. Gaiti, bai. Bai, niretzat oso gauza berezia da, ze, oina gutxik usen dokumentaloa Dolores Guapa ditzen dena, eta bertan aztertzen zen, marikoien obsesioa diret, hegoaldean, Andaluzian eta Aste Santuarekin, Jainkoarekin, Ama Virginekin, eta, ostra,
Osea, naiz eta ulertzen dudan, horrelako kontuek biltzen dituztela adibidez arte esparruko modalitate asko. Adibidez, osea, basikoena dela egurraekin lan egiten dutela eta figurak egiten dituz, eta Virginia eta Jesucristo, baina gero baita ere margotzen dutenak, jantziak egiten dituztenak, abestu egiten dute. Orraztatzen dituztenak. Baita, Krisun esparru pila daude. Ordan ulertzen dut gubezala, pues, ez dakitza daukagun hor genetan LGBTQ plusekoek, baina daukagu sormen puntu hori eta kreatibitate hori, eta batean topo egiten dugu honekin, ematen dugula aukera agustia bateratzeko, gaina super onartua dagoen praktika batekin. Eta super, osea, mainstreama da, esan nahi dut. Super mainstream. Beti ikusi ditugu adibidez, maestro zela kostura zen, beti badago marikoi bat. Enuen espero inoiz inorrentzutean maestro zela kostura ipatzen. Beti badago marikoi bat, ama Virginia jantzen dituena, eta da como lo más normal del mundo. Inork ez du zalantzak jartzen. Ez. Oi, supermaizatu dago, porque esaten baduzu dragazarela, batean serian familia kontsoladore baten, edonon, bainoan, batean, ez, baina esaten baduzu, ama Virginia jantzi behar duzula, oso ondo. Eta gainean negarre egiten dut. Bai. Ole. Badaude fanatismo oso arraroak. Osa, nik fanatismo batzuk ez ditut ulertzen aitortu behar dut. Adibidez? Erraldoiekin. Hemen Euskal Herrian, badago jendea dela oso fana erraldoiena. Baina rollo, Ez duzu zertan hartu mirua eta lokatzetara bota ez da ere, Oin dutela. Baina kegia. Bueno, opeio reparaz fijo ditula, pero itamar bideo erraldoiekin. Fijo. Pero que jendea joaten da eta negarre egiten du erraldoiak ikusten. Nik hori ez dut inoiz biziz. Beldurra diate, panikoa diate. Nik ere gortzen ditut. Baina, ez da guztien ditut, jende mordoa dena oso fana. Oso fana. Eta rollo dena, apiriaren egun hontan, aterako dira Iruñako erraldoiak, joan bargara, antolakuntza, Ze? Te lo jurtz. Eta nik ez dut ulertzen. Zergatik. Baina horrekin bideo ematen dit. Eske, horrega fanatismoan sentitzea, wow, hori nahi dut. Bai. Ni pertsona batekin bai. Osa, adibidez, Lady Gaga eta Lehiak egiten duen guztia ikustea eta kontsumitzea. Baina, Lady Gaga ez dut inoiz hemen aukiko. Famara bailar jontzen eta utrean egin gozun kedada bat tipo youtuber, baina. Eta ez dut nahi. Ni Lady Gaga ez duk ezagutuko. Ez? Hombre, rollo, batean eskintzen badiate bai. Baina, hola, porque tal, zertarako. Ez que seguro que gero me cae fatal. Desmitifikatzearena. Claro, porque gugu badugu Lady Gaga irudi bat. Claro, igual horregatik erraldoiekin gertatzen da, porque erraldoiek ez dute gero pertsonalitaterik, orduan. Bueno, baina gero, batean azpikoa agertzen da, ez? Osea, erraldoiak dara matzatena, da batean, kendu ditzen da, eta nago bat. Besti hor txandalarekin, eta esatezu, magia guztia juntza ego. Nik ez dut uratu fanatismo hori, baina bueno. Baina nahiko nuke sentitu. Baina hori ere baita desenkantearena. Guretzat ama den norbait. Batez ere gu hemen mugitzen garela batzutan local celebrity, Euskal Herriko local celebrity honen kontura, ezagutzen ditugu pertsonak. Gertatu altzaizu inoiz lehen zuretzat idoloa zen norbait ezagutzea eta esatea, jainkotu zaitut, baina damutzen naiz. Ez. Ez? Gertatzen zait gizonekin, lehen gertatzen zitzen gizonekin, baina gehiago, ez rollo fanatismotik, ez egia esan, ni fana, ez nahi zain beste gauzetakoa. Bakarik oso gutxi. Zuri gertatu zaizu? Euskal Herriko norbaitekin. A ber, gertatu zaidala, norbait ezagutzea eta esatea. Ez da penka. Bai, o beste batzuek jainkotu dute norbait, agia nik ez, baina beste batzuek bai, eta nik ez dute eta esate, egia jakin gogo bala dute. Bai, zin zerrek ematen dian amorrua. Jenda jainkotzen dituela gizonak. Rollo, gizon bat ez denean, como guztiz mierda bat, da en plan, bueno. Bai, esker, maskulinitate berriak, mila esker. Ba, ikzen horrekin gertzen dena asko, bronkanorekin. Mundu guztia da en plan. Bueno, Broncano da telebistan gerratuten gauzarik onena, bera da dena, eta niretzat en plan. A ver, pues igual, pixkat, hobea da, baina. Bai, pixkat hobea da, baina alaren ilan abaritzen diot, beldur hori asko, gizon asko daukatena, beldur direla ez machista izateari edo arrazista izateari, ez, bere etorrita, baizik eta machista izatea iruditzeari, hau da, besteik pentsatzea bera machista dela, horri beldurra dio eta ez benetan machista izateari. Ordan nik askotan abaritzen dio nola, hola, isildu egiten den, ez ditun gauzik esaten, bururatzen zaizkio baino esaten du, hau ez dut botako, esatezu, amore. Nabaitzen zaizu, gehiagik saiatzen ari zarela, eta horrek esan nahi du daukazula arrisku asko, eta agian ez zarela horrego behar. Ja, ese kontua da, uste,
jainkotzerako momentuan, gizonen barra dagoela hemen, Beti. eta emakumeen barra dago hemen. Mitiko ¿sabes? argazki Beyoncé eta Ja. Ed Sheeran holtza gainean. Bueno, perdona, Grammy horiek zela Best Pop Solo Performance. Eta zeuden Kelly Clarkson, Kesha, Lady Gaga, ez dakit nor gehiago, eta Ed Sheeran. Eta erabazi zuen Ed Sheeranek, en plan... Blasfemia. No, Beste zer hori bai bat. dela pekatua. Hori pekatu. Hori bai dela pekatua. En plan... Ed Sheeran entzutea pekatu larria. Eske... Bai, hor ez dago Ave Mariarik. Ave Maria da? Ave Maria. Bai, ez? Pekatu baita duzunean, egin behar duzu Ave Maria. Edo... Tipo bai, bisbal. ez dakit. Ez dakit. Baina, bueno, total. Fanatismoari buruz egiten hasi gara, Bai. eta ni galdetu nahi dizun lehenago, baina, bueno, ja, joan zaigu ordena. Zuk uste duzu fanatismoa beharrezkoa dela, edo Ez. garrantzitsua dela. Ez. Beti iruditzen zait fanatismoak ematen diola iesbide bat, adibidez, bere egoerarekin gustora, ez, eufemismo ezala, baino, ez dagoen norbaiti. Eta askotan, erraitatea da, maiti bizigaren sistema kapitalista honetan, nola ez duzu behar ies egin. Ja. Eta askok, ariketa hori egin beharrean, eta ulertzen dut, porque ez gaituzte ez den ariketa hori egiteko, askok iesbideak bilatzen dituzte irtenbideak baino. Edota, zaila denez, porque rekurtso batzuk behar dituzu, askotan muy dekonstruidas, baina benetan behar dezuna da lan bat edukitzeko denbora bat, etxe bat, errekurtso batzuk, tipo interneta, batutan txorra dirudi, baina interneta ordaindu behar da. Eta ez badaukazu nola heldu irakurketa horietara, peli horietara, bideo horietara, zaila da ariketa hori egitea eta esatea, sentitzen da ezin egon hau, dator, bizinaizelako sistema baten maiti, non normalen izango intzatekein, kalera atera eta garrasi egin, enbede hori izatea buruti jota goena, ez? Ordan normala nola, iesbidea bat behar den, apur bat, ortopatze dituzte, ez dakit, adidez, K-poperen kasuan ikuste, sarri dela, bere izaeragatik eskolan, ez daukatela hientzako toki bat, porque gainakoek askotan bullyinga egiten diote eta bar, eta batean behar dute komunitate bat, antikoak diren hoiekin. Eta horrek ematen dira apur bat iesbide bat, haiek sentitzen duten ezin egon horri ez. Baina horrexatik nik uste, hoi ez dela oso positiboa, porque ies egitea behar baduzu, da zure inguruko egoera, sarri beste batzuk aidelako hor sortzen infernu bat literalki, eta behar duzu ies egin. Claro, ulertzen dut diozuna, orduan, ulertzen dut diozula, en plan, mundu ideal batean, fanatismoa ezen beharrezkoa izango, ze ez genuke zerbait eta ez ies egin beharko. Baina, karo, nistu dut, gauden errealitatean, eta gehien bat, badiozuna, ezberdinak garen pertsonentzat edo whatever, behar dugula fanatismoa justo hortarako, ez? Hemendik ateratzeko, infernu ontatik ateratzeko, eta rollo bizitzeko. Eta eske, ni justo, esan bar nuen gero, ni naiz, Lady Gaga, gauza persona askoren fana, baina baizu zeren fana naizen, internetaren fana naiz. Hombre, claro. Eske niretzat interneta da dena. Eta nik, eta, bitxoen, ikusten dut orain jende askok demonizatzen duela interneta. Eta ulertzen dut. Eta jendeak esaten dituela, ze arrisku dituen, eta kontrolatu behar dugula, eta no seke, eta no sé cuantos. Nutreskore, Ok. Baina, niri eman dit bizitza internetan. Osea, ni nera behan nintzenean. Osea, ez banuka ordenagailu bat etxean. Noski. Eske hemen ez nintzatik egongo. Noski. Hala da. Hora nintzat interneta da dena. Fuerte. Zuretzat? Baita ere, baina noski internetak, zamanun betirako iraungo duela, baina gari, bueno, ez? Baina ez Lady Gaga hile ingo da. Breaking news, Lady Gaga hile ingo da, hauela da. Ordan, horrezatik esaten un fanatismoak ez duela betirako balio, ze Lady Gaga hile ingo da. Eta ziur beste zehozer topatuko duzula, baina arazoa hor jarritzen badu, baina, klaro, internetarekin ja, desmuntatu egin diazu teoria guztia, porque interneta betirako da. Ja. Baina, ezke, internet azkenan da diozuna, aurkitzeko, zu bezalako jendea, zure interesak dituen pertsonak, edo, interesak dituen... Eta eskerrak. Eta gero ere, realitatun ies egitea, eta gota TikToken 2 ordu hola pasatzen, eta igusten, bideos de mierda, eta jazta. Horregatiko beti izango da ies bidea, baino, ez inoiz konponbidea. Ez, konponbidea ez da. Claro. Azkenan, ez bazoaz, esagoen psikologarena, baina, de beste intermide asko. Baina ez bauzu lantzen, gero gobetan ez duzu lorik egingo, eta ez internetagatik. Orduan horra arazo bat dago. Beraz, ados nagorrekin, en plan, ies bide bat da, ezin da
soluzio bat edo konponbide bat izan. Eta mailak daudela, ni beldurra mateita adibidez, ikusita bueltatzen Andaluziara, nola dokumentalean batek esaten dio, paisati esaten dio haizu, kontu ze esaten duzun ze, marikoiengatik jarraitzen du Elizak existitzen. Eta bentzun nuenean, batean eman nuen ere eskua hola, bularrean, ze? Osea, ulertu dut esan duna, baino, kezkatu egiten hau. Eta baude fanatismoak eta fanatismoa, gareño, K-pop jarraitzailea izatea, ez da adibidez ez dakit sartzean una sekta, ez? Ojalá. Bueno, batzuta hortxe dago. Bai eta ez, baina inork ez izu esango lixiba edateko, ez tamalez. Inork ez izu esango. Ja, baina gero hori egiten du, presidente batek, eta jendeak lixiba edaten du. Horrezegatik, fanatismo batzuk, beste batzuk, baino laitago badirela. Ez que gero gertatzen da, osea, azkenan fanatismoan sortzen duzu erlazio bat kontzeptu batekin. Bai. Vale? Porque ez da pertsona batekin, spoiler, berdin da pertsona, zera, kontzeptu batekin. Lady Gaga hilko da, baino Kontzeptu, da... Lady Gogo, whatever. Baina esan nahi dut, kontzeptu batekin sortzen duzu erlazio bat, eta erlazio hori, erlazio guztiak bezala, izan daitezke, osasuntxuak, edo toksikoak. Baude fanatismo oso toksikoak. Oso. Adibidez, sexak. Cariño, horrekoan albistetan agertzen da, bigizon homosexual kesatu zirela, apaizak etzielako eman, ostia ahora. Eta sentitu ziren diskriminatua, cariño, uste dut, arazoa ez dela apaiz hori, baizik eta katolizismoan bilatzen duzula izate hori el paraíso, claro. LGTB. Eta, bueno, ez gauza bat ere, beste meloi bat hor badago. Jendeak borrokatzen duenean edo, uste duenean, gunai dugula dela, erizan ezkontzea, amor. Ez que ez dugu nahi. Ez que hori da kontua. Ez dugu ezkondu nahi, Eliza. Ez dugu nahi hori ona. Zirenak zaten duenean, bona, eta santu berria, da supermodernoa, bera da dena. Kaino, eta santu berriari falta zaio desentzufatzen. Osea, eutanasiarri alde batzotan legala da. Osea, zuk ikusi dizu, osea, maiti sentitze, baina aita santuak egun baten esaten du homosexualizatea superdivertigarria dela, eta horrenguna esaten du erringo garela. Eta nik esaten dut, ojala, ze ikuseta kalefakzioa ze prezio daukan kariño beroa behar dut negua. Internetaren prezioa ikuseta. Internetaren prezioa ikuseta kariño. Ez dut iesbiderik. No, ala da. Eta, zezan barron. Hori, odela gero, bueno, osea, hemen joan gara igual estremo batzuetara, baino, ez da baian behar... Estemistago. Baina ez da baian behar hain estremora. Zer, adibidez niretzat, fanatismo oso toksiko bat da futbola. Ui, bai, meloia, cariño. No, ja. Ez que, kontu, vale, badago jendea futbolaren fana, oso perfecto, ikaten dira partidetara, ikusten dute, horrez dago arazorik. Baino, Donostian, atera zituzten aurrak lehenago eskolatik, bazegoelako partidu bat... Eta ez ordu erdi lehenago, ez, bost ordu lehenago, etorri ziren ertzainak, militarrak, The Avengers, osea, etorri ziren irukiak, osea, netera jarri zitutzen ordena, bestel da baino. Eta ni ere etxea juteko jomeritza nintzen beste bideo bat, ez digo, ze? Ez que, nola, ze momentuta onartzen da hau? Osea, badago, arrisku handiko partido bat, bai. Eta soluzio izan daiteke, aizu, arrisku handikoa baldin bada, ez dugu egingo. Sentitzen dut, ez badakizuek konportatzen, edo dena delakoa, ez da egingo. No, soluzioa da, bale, geldituko dugu, hiri osoa, partidua egiteko. Nola? Ez que... Nori eskatu dute baimena, niri etzat iritsi WhatsAppa. Ez da enkuesta referenduma, ez da iritsi. Referenduma ez da iritsi ona, ez da ere. Ez. Igual spamean begiratu behar nuke. Igual spamean dugu. Bueno, ja. Kubre kontratuak bezala. Spamean juten diatu zero. Ez da iritsi. Baina hori, fanatismo terrible, gaina jarrera horiek, beharruko guzti hori askatzeko, ainera zakarrean, bortitzean, ara jutea besteekin jotzeko, hori bai, eta geho gaina haie kritikatuko dituzte kapoperrak, gau nago superkapoperre, eta behia modatik kanpoa dela, Baina... Gero, bera, que ridikula negarrezari dela, ze... Amortzu, atzo, ostika bat eman zenion, zakarontzi bati. Ostika da gutxi. Nire lagunak, tipo, ukabilkada eta odoletan, baiaz. Baina zere partida galdu duela, nik Drag Race ikusten duanean. Eta nire gogokoena ez duenan irabazten esaten dut, dongo,
Ya está. Bai, O sea, Twitterra zoaz. en plan, buf, que ridikula. Saretara zoaz, zehose jatzen zur, plan, ze gaizki, heitik ez dugu bidaltzen, Ez, mendik ez. heitik ez, zinor, denak irabazte dute supermerezita. Baina ez goaz kalera elkar jotzea. Li. Agian atea barko gineteke futbola fanatikoekin Igual eskatu behar jotzera. dugu, rollo, jo que se, Realaren estadioan ikusi nahi dugula Drag Racen finala. Ojo. Eta hori beti, Ojo. imaginatzen duzu? Ojo. Wow. Nik ja ikusten ditu, tipo batzuk berroita piko urteko hartzoiek, en plan, joten direna Torremolinosera, apirilea, eta hola, nik, ojo, arriskutxo ikusten ditut, Ja, egia da, Igual. Ojo, iku nintzen Torremolinosera dela homosexualen zerua, eta nik hau nekien. Eta ere itxen nintzen lagun batek esan zidalako emakume heterosexual bat, ez zaukala ideiarik ere. Eta esan zidan, Torremolinos badirudi, toki polita, merkea, no sé, ara iritsi, jetxi nintzen, eta izan zen apur bat, tipo, atera, eta ikusi, LGBT bandera. Ez que nirtu zitetan gauza bera. Ez que badago, ateratzen zara. Disneyland Paris, marikoia, Disneyland Paris. Eta ez da inor bandera hau erretzen ari. Ja, Ze? inor. Fuertea da, porque ateratzen zara tren geltokitik eta bapatean, bum, Bum, bai. ja? Gero kontatu behar da ere, duela gutxi, ez dakit zenbat denbora, ateratzen Torremolinoseko diskoteka bat jartzen zuela. Ostra, ikusi. Debekatuta, pues, ez Bai. dakizte arropa, ez dakizte no sé qué, marikoiak. A ver, normal, ¿no? Nork ez duke egingo. Nork ez duke egingo. Ez. Baino, fuertea da, en plan, es que Torremolinosen jarri behar duzu, en plan, marikoiak ez Ojo, claro. Eta hoi da, erresistentzia. Berteko resistentzia dira, bi matxote. Ez dakiala nola iritsi diren ala. Ja, en plan, zari zara Torremolinosen, en plan, zoaz eta kindora. Gaur justo gara nintzen entzuten Bimbo Fikadas podcasta, eta Samantha Hudsonek eta Gure Mariak, apostoloak. bai, hitz egiten zuten, pues hori, generoaren inguruan eta no seket ez zuten delinkuente izatea, euskaraz delinkuente. Gaizkile. Gaizkile izatea. Gaizkile superpoenkale. Gaizkile, zara. Haizu. Maria Luisa, bai. Basatzen zuten gaizkile izatea dela beste genero bat, dela gizona, emakumea, ez bitarra whatever, eta gero gaizkile izatea dela beste genero bat, eta esaten zuen Samantak. Eske, queer pertsonak gaude debekatutak, ez dakit zenbat herrialdeetan. Beraz, gaizkilea gara, queer gara gaizkilea. Herrialde batzutara juten gauden buske kaptura. Total. Orduan igual, diskoteka hortan gara, gaizkilea. Gaizkilea gara. Ez fuerte, Ostra, bat, ze promo ona. Gogoak emate ditu. Gaizkile izateko, edo beste herrialde batera joateko. Biak. Fuertea da, herrialde batzutara ezin garela joan. Niri beltura ematen dit. Txantxa dirudi, baino, askoi, baita ere, privilegioen inguruan hausnartzeko, askok esate dute, ni jumo nintzateke Abu Dhabira. Ja. Porque ze moderno, ze eraikina, ze ez, futuristiko da, dani, ze ona ez, lasai esate dezula, Abu Dhabira noa aurtengo udan, Eta dani, banoa. ze ondo, Bai. ez duzula pentsau behar. Norbaitek esaten du, adibidez, Albania dijoala, ni arreba jonda Albaniara, Dua Lipa, beste apostula bertakoa da. Eta Jerusalem, baina Dua Lipa entzat da Albanian. Eta nire lehen da biziko institua da Googleen bilatu Albania LGBT. Eta atzuta esaten zu, aurten ere ez. Aurten ere ez. Aurten baita Torremolinos. Ni horitzen naiz, nintzenan Erasmuseko destinoak edo bilatzen, nora joan, ez batera bestera, lagun batek esan zidan, ni nahi dut Rusiara joan, no seke, eta en plan, qué fuerte, es que nik ez dut planteatu ere, porque, claro, es que ezin nahi, ezin nahi joan. Wow, kezkagarria. Erromesaldiak. Erromesaldiak. Hainet, behar saiatzen, Mari Carmen omeitateko super arronitaz. No? Erromesaldiare, Mari Carmen, erliko. Mari Carmen, ja. Erromesalia ere, errikiosoa, ez? Bai. Done jakue. Done jakue. Total, fanatismoa jainkoa. Beraz, nik ulertzen dut jendea jainkoaren fana izatea. Ulertzearen, baina. Aipatu duzuztuk behar hori ez, eta aipago jendeak behar duela, jainko bat, behar duela, segurtasun hori, behar duela, zerbaitetan sinistea bizitzeko. Nire amonak esaten zuen, amona Felisak esaten zuen, Elizabeth bi montatako pertsonen dijoaz. Oso pobrak, txiroak, xumeak direnak ez dutelako beste ezer, eta oso aberatsak direnak behar dutelako norbait haiek barkatzeko. Total. Eta nire amonak esaten zuen, ni ez naiz bataz bestea, beraz, eno Elizara. Amona Felisa.
La Feli, tu. Bai. Ze ona. Oso azkarra Baina zen, egia da, Oain non dau, hilda. Que decepción. Que fuerte. Egia da, Bueno, osea, Baina, bueno, claro, es que kontua da, izan nahi nunatzen hori, ez, jendeak garatzen duela erlazio toksiko bat Elizarekin, ze Elizak erabiltzen du gauza bat fanatismoan oso erabilia dena, baina baita arriskutsua dela beldurra. Eta fanatismoetan garatzeko toxizitate hori erabiltzen da beldurra. Sekta batean, Elizan, igual zait... O mutilaguna. Nazismoan. Utziko zaitut. Eta ni ez utzi, eta utziko zaitut. Ez que beldurra erabiltzen da fanak lortzeko eta mantentzeko. Eta hortxe dukitzeko. Bai. Gaina gero, sekulako gaslightinga egiten zute zeba batean da. Hemendik alde egiten bat duzu, sektarenetatik bazoaz galduko duzu. Au, eta hau. Eta askotan hau ez da existitzen, baina uste duzu, eta sekta esan den, baina baita katolikoa izan, eta batean ez eligiok ematen dizu, segurtasuna ematen dizu, familia zentzu, bla, zure burua konbentzitzen duzu, eta batean sortzen da hor, arrisku hori zeo zer galtzeko benetan existitzen ez dena. Orduan hori esate dizu, hemendik bazoaz, galduko duzu, hau. Eta galduko duzu, jainkoaren aberastasuna, eta ni jainkoaren aberastasuna erabia dezaket AliExpressen erosteko 50 peluka. Ez da, pues orduan oso aberatxaen naiz. Lit. Eta infernoaren kontua, porque, claro, bueno, Maria Luisa zen? Mari Carmen. Mari Carmenek ya esan zen. Mari Carmenek ez zuen ezer esan infernoari buruz. Hori zerua. Zerua eta existitzen. Baina infernua, bai. Handa guapa. Zimaginatu txikitatik sartzen badigute infernoaren kontzeptua. Eta, bueno, pues hori ez, du garatu pentsamendu kritikoa, edo dena delakoa, eta beste gare batzuk ziren, eta ze beldurra. Claro. Pentsatzen, plan, gaizki egiten baitu gauzak infernura noa. Bai. Baina, gero, gaizki egitea zer da, porque gero, homofoba izan zaitezke hori ez dela karra. Eta fuerte dago. Gaizki dago masturbatzea. Bai. Baina, gero, mariko batik jipoitzea, ez dago gaizki. Eta askotan saritua. Saritua, inkluso. Bai. Beldurgarria. Superbeldurgarria. Baina, eskerrak iristen dara puntu bat gure bizitza, nun bapatean infernura joan nahi dugun. Ja. Beldurra izatetzi, noiz goaz. Noiz goaz, infernura, gariño. Osea, beldurrari galtzea, edo inkluso, broman hartzea, ez? Gaur egun, bueno, ez bauren Twitterren, baina dozien lekutan, gehien bat, geizan gerraz, baina, bueno, mundu guztiak, egiten ditu bromak, bere buruaz beste egitearekin, eta hiltzearekin, eta no seke, eta nik uste dela super onuragarria dela, eriotzarekin dugun errazio toksiko hori, osasun txubi urtzea, modu batean. Hala nik ez dut lortu, jarraitzen dut, eriotzari beldur asko diot. Bale, nik ere, baino, bueno, ez da inbeste. Horru lertu dezaket kristau batzuei, uste baute benetan zeruaren eta hori existitzen dula, eta hilostean daukazula batean, hor, duty free ezagitze, bueno, baina... Horretan zauzu sinesten, batean, onartu garra daukazu, gaino, hiltzen zarenean, ez dut egitea gure jainkosei buruz, amei buruz. Ai, bale. Euskal Herrian, nietza badaude ama batzuk, netzeta ez izan tipo Lady Gagaren fanatismo maila hori, beraiaz gertatu zait, gela batean eta pertsona honekin, eta nik esatea ama. Bai. Eta gaina konfirmatzea. Jo, haiekin hitz egiten zu, da bat esatezu. Ez da dena, da ama, bera da... Behar dut zure estampita bat, hor jarri, ordena joan. Adibidez, nire kasuan. Bai. Aitziber Garmendia. Bale. Nik Aitziber Garmendia zautu nuenean, txikitatik ikusi izan duelako bat, Bilbon, bakarre ginez, bat, telebista bat, audimetro, hortxe. Eta orduan, Aitziber Garmendia maite nuen. Eta batean, bere ezagututa, betidanik izan denekin, super pertsona ona, super eskuzabala, eta apenas egon gea bitan o irutan, eta esate duzu, daukaztu merezi duzun, osea, irudi hori sortu duzu, zen, inguruan gertatzen du, Aitziber Garmendia, ze ona, baina ez dute ezagutu, ez dute konfirmatu. Ni konfirmatu eta esate, bai, Aitziber Garmendia, ama. Ja. Zuri zaizu gertatzen. Albina Stardastek, Aitziber Garmendia gorrotu du. Ez da gutxegorik ere. Martin Telesaia zen bodrio. Ez que ez dut ikusi. Aitziberrek ez daukak graziari. Ez que kontua da, nik Aitziber ez nuela inbeste ezagutzen. Orduan ezagutu dana izan da oso gutxi, eta bera, pues, meka genial eta tal, baina karo niretzat ez da ama, zenik ez dut erreferente hori izan. Nire gertatu ez da dibez, Iaski Serranorekin. Nik txikitan. Lehen bota duzu beldurrarena. Nik Iaski Serranori beldurra diot. Ze, ezagutzen duen bakoitzen gaina, hain altua, eta hain daki nola harremandu pertsonekin, gertatzen zagala miresmen puntu hori esatea, ostra.
hori lortzea, zemat lan kostatu zaio, eta minismen horrek emateit errespetu hori. Beldurra ez, errespetu bat esate dut. Ostra. Niri gertzen zaidana berarekin da, nik, karo, historia bat daukadala berarekin, eta txikitan, ez historia bat, nik txikitan ikusten nuen Miluze, bai. Eta niretzat izan zen como erreferente bat. Zen ikusten nuen hor, Miluzen, que berazten lo más, que beraz con un escote divino eta no sé qué, eta ni txikitan gortzen ez, ikusten nuela, eski bere izan nahi dut. Bere izan nahi dut. Eta horan, ni benetan dragan hasi nintzenean, osea, referente bat zen, jaski zerra, no? Txikitan ikusten nuen, karo, txikitan ikusten genuen ETV bakarrik. Horan, pues, do, re, mi, ziren, lo más... Bueno, es que do, re, mi diren ama, osea, ahí ziren dena. Gaina zenbat talentu gariño zeuzkaten, denak okinegi bat edukizuten, jewelry bat. Barkatu? Bai, osea... Bueno, explotación infantil, Gertatzen apur bat... Mallorca zen un poco... Mallorca zen sorgina, Bai, en plan, bihurtuzena como gauza... Bai, zen un poco explotadora. Baina hori, pues Remi ikusten nuen, edo ikusten nuen, jo que se, Betizu kluba... Eta, eske, beia... Joseba gara Euskal Herriko lehen da biziko twinka. Bai, hau ez da inoiz aipatu Joseba Euskal Herriko lehen da biziko twinka. Bai. Baina hori, eta haien artean, ikusten nuen Miluze, eta karo, pues... Ola, enkarne hueso ezagutzen nuen, edo ikusten nuen emakume bakarra zen, eta esken zen dena. Gero izan zen Sharpei. Claro. Adibidez, Sharpei da, marikoien ama. Bai. Honorifika. Bai, nezetan High School Musical. Ez. Pues izin zara homofoba demora asko. Ni izan iz homofoba demora asko. Konta egustu, no? Bai, que merito, Osa, ni izan iz homofoba, benetan ez, baina amasi urte izan nituen arte. Wow. Ni amasi urterekin konturatu nintzen, Narniako Peter Printzea... Osa, gero kritikatzen duzun ni? Erregea. Osa, Nina ez errepublikarra Narnia buruz hitz egiten dugun arte. Bale? Orden, amasei urterekin konturatu nintzen, nien nuela nahi, Narniako Peter, nire anaia izatea, porque hau askotan nindu txikitan, ez? Tipo, ez, nire laguna izatea nire anaia, no, cariño. Zuna da, Peter Narniakoa... Armairura sartzea. Narniako armairura sartzea. Horda, egun nahi dudan armairu bakarra. Narniako armairua, eta punto. Eta punto. Nik gertatzen hori Sharpeiekin. Lehen komentatzen nion Joni, nik Sharpei ikusten nuela, eta ez da nuen, gustuko du, no seke, en plan, nire eskalaguna izatea nahi dut, baina... Baina gero, zenekizkien Sharperena, beste guztia, koreografia guztia, dandana. Etxe honetan ezin dira bi Sharpei egoa. Eta nik uste nuen Sharpei iristen zenean High School Musical Irun institutora kotxarroxarekin, eta gertatzen paseatzen eta jendea buelta ematen eta izten nuen. Ken dut gertatzen institutoa, neplan imaginatu ni askatasuna zen institutoa. Askatasuna? Askatasuna. Zai novela. Askatasuna. Baina, karo, askatasuna joatea, eta jendeak buelta ematea nik ustean. Ez da iniz gertatu, Buelta ematen maztutzen zen iraintzeko, baina bueno. Baina, nik uste nuen Sharpek eta dena, eskeda dena. Orduan, esango zenuke, guk edukiko bagenu, gure Biblia, por bat testamentu zaharra eta berria, zu bihurtu zaitu dena gaurzarena. Ostia. Claro, nirean badaki dela testamentu zaharra Glee. Ja. Testamentu berria, basika, Drag Race. Vale. Basika, Basika, baina, bai. No, baina, bai. Drag Race aldatu dugu bizitza. Bai. Hora, ja egiten dugu kritika, gauza guztiekin bezala. Gure buruarekin bezala. Baina ere divertigarrak izan barri. Hori, ja RuPaul kritikatzea ere ja streamegia. Trains flag. Hey, trains! Bueno, hori, nire kasuan izan horitzateke, testamentu zarra Lady Gaga ikusi arte, eta testamentu berria Lady Gaga ikusi eta gero gertatu den guztia. Lady Gaga ikusi baino lehen sartzen dira High School Musical, Do, Re, Mi, eta gauza guzti hauek, eta Lady Gaga eta gero, pues ja, dena. Lady Gaga, Drag Race ere, baina esken Lady Gaga esken sentitzen da superbasik. Ni baina izela basika, baina bueno. Joanen eran Oregon zinen. Oregon nintzen. Hori da garrantzitsua. Super sartuta. Gau, ni sartu nintzen gara jortan. Ja. Gara jortan sartu nintzen, ni daukat Joanen viniloa. Eta jo nintzen Bartzelonara gogoratzen. Nire? Goratzen gertatzen zenean oso kristaua ere eriotza eta berpizkundea, pues Lady Gaga berdin. Bertan behera geratu zenean Bartzelonako kontzertua, zaukelako asmatu zuen hori dokumentalerako. Ez dut hori esan. Kareño! Horri ningunen ez du berriro itzegin, ez da inoiz agertu, ez da inoiz esan. Joan da sendatzen.
Jesucristo, mi vida, leprosa egun baten eta horrengo egunen Super Bowl. Pues Ledigak fibromialgia zeukan. Eta dauka, imaginatzen dut, baino ja... Norki hori Wikipedia. Ikusten dut osakidetzako historiala. Niri gertatzen zait, eta hori itorizit burura, ledigari buruz hitz egiten, norbaiten oso fana naizena, sentitzen dudala, ezagutzen dudala. Eta hau asko, jende asko gertatzen zaio, ez duzu pertsona hori ezagutzen, nire buru hori esaten diote, ez duzu Lady Gaga ezagutzen, horregatik diot, segurazki gero, gaizkartuko nukela berarekin, edo sirena pesada, Lady Gaga da pinta de ser muy pesada. Baina hau gertatzen zaio jende askori influencerrekin, TikTokerrekin, podcasterrekin, eta tal. Bueno, cariño, eske nahiago dut, sekta batea jun, o kristaua izan, influencer bat jainkotzea baino. Bai, ja muy neo fanatismo. Bueno, a ver, nik urtu ezake, baina ez du hori izan nahi, fikete izan nahi du. Geratu nahi superconservadora, ez? Diva Iban García, majísimo. No, nik esan nahi dut, jendeak hartzen ditula konfidantza batzuk ez dituenean. Da orain jendeak igual ikusten du Iban García kaletik, eta enzai bizketan, como si fuera su vecina, eta ez da. Ez duzuna ezagutzen pertsona bat, da? Hola Intziartek esaten du bere diskaberrian lehenengo abesti, en plan, nor hostia zara? Ez ukitu. Nor zara? No, pues da pixkat hori, en plan. Jendea garatzen du como, relazio para social bat, ez dakit nola esan, arraroa. Para social, para filia, para todo. Para todo. Kristau dienak eitz egite dute zuzenen jainkoarekin. Claro. Eski gutxienez, hori daukate, Kristautasunaren alde ona jainkoarekin linea direkta. Ez dizu erantzuten, agian lehio erekitzen da, kortina mugitzen da, no seke, baina zuzenean linea direkta, baina ligagarekin ezin hitz egin. Baina, bueno, begira gero, Maurik eskatu zuenean jainkoari gozo bat eta eman zion. Zertzen? Umea? Ana gelditu zen aurdun, eta eskatu zion mesedez, kentzeko. Ze, bueno, historia luzea da, ikusiak inekien biba. Eta eman zion, eta horren berak musu bat eman zion, kontxari momenta. Jainkoak kaso egin zion. Marikoi bati. Marikoiek asko eskatzen diote jainkoari, Zugin eskatu diozu zerbait jainkoari? Bai. Zer, adibidez. Kontatu daiteke zerbait? Ez, da un poco tragika. Eta mandizu? Ez, horregatia fedea galdu nuen. Saiatzen nintzen, baina barregarria zen, porque saiatzen zea beraekin izketan, eta esatezu, hau zea, Ouija bezala, ireki behar duzu portala, tipiko beldurezko peli esate dutela, ez baduzu esan, portala isten dugu, etorriko zaiztu, satanaz, eta bainean eskua sartuko, hemen ez dakizu ze esan, o zer ez esan, nola erekitza duzu jainkoarekin portala? Eta gainera zergatik jarri barzara, oean, belauniko, arraroa da. Eta fanatismoari buruz eta jainkoari buruz hitz egiten eta dena, zuk baduzu jainkoren bat zure bizitzan. Rollo pertsona bat, edo kontzeptu bat, diozuna, modelo a seguir. Modelo a seguir de baino. Lana del Rey. Bueno, justo bera ez da modelo, baino... Bueno, baina jainkoak ere maiti akatu zuen lurrosoa. Ez gehatzen geha, noeren arka horrekin zepolita bi animaliak gaino, beste guztia uholdetan. Zutea, jainkoa geistua da. Eta Lana del Rey, ezkontzen da Floridako krokodiloak erakuste dituen tipo kontseradore batekin, bueno, emoigu kriston diskoa. Baina, hasi da, marron, berak eman digun gauza guztiak, Gainera, batzukan bere, profeta bat zen, esaten duenean, if I wasn't so fucked up, I think I would fuck you all the time. Edo, you fucked me so good that I almost said I love you. Jainkoak esana, erruki jauna. Bai. Adiretan Lana del Rey. Nik uste asko izan ditu dela. Egon zinen ikusten Primavera Sounden? Ni ere. Bai. Bueno, erdi tota, porque jendeaz... baina, seguiagien atxateko bostetan ez dakit. Baina, ketia, eski jaikoak nora sufriazten zaituen, rollo, ordu erdi berandu ateatzen da. Gainera, nire antzekot kardau batekin. Literal! Bai, superantzekoa, bai. Ez que naiz pixkat bera. Baina, nik uste dut, aspaldiz nuela ikusi hain guapa Lana del Rey. Egun hortan bezala. Ozempik? Bueno, a ver, noski. Baina, kardaua eta lukak asko egin zuen. Bai, superandu egon zan. Baina, egiten duen... Zolakoak egin dituzu, zol kontzertuetan. Kriston pillaz, ez nik ez dut abesten, porque, claro, nik abesten badut, horren egiten dut, edo bestela, ez abestuta jazta. Batzen, ez bronka maizaten diate, tia, hartzen mozu mikroa, erabili mikroa todo el rato, ez que igual, abestu dut ratioa eta gero ja, usten dut mikroa eskuan, ez dut diate, tia, queda fatal, eta ni, bueno, txika, ¿qué basta? Claro, oain egin garela, ez dut bukatu nahi, aipatu gabe, benetan, zu ere,
ama, bazarela, osea, zuere cariño, osea, Albina Stardustten estampita bat, o tipiko lako kandela hoiek Albina Stardustten irudiarekin, ez? Osea, ez, Euskal Herri mailan drakuin asko daude, Eta oso onak. eta oso onak. Adibidez, zu? Bueno, bai, nagia ez naizenean gainera. Nagia. Zemat ordu, tia. Ni askotan nahiago dut adibidez bekainak kentzea. Zuzenean, porque bekainak tapatzen, nik ezen dut. Bekainak tapatzen ordu bete, terdi bi ordu, ego ez du merezi. Ez du merezi. Disidenteak gara. Eta disidenteak garen enean, bekainak ez ditugu behar. Egia da. Mundua bekainik gabe politagoa da. Egia da. Beste jainkoaren hitza. Baino, ez eskapatu, oza, nik uste zu, wow, oza, zuk ere zure fanatismoa ere edukiko duzu, eta fanatismo horren buru ni izan behar naiz, izango naiz, karillo. Sortu Club de Fans. Beti izan nahi, izan dut sektako buru. Vale. Orduan, hau bada nire debuta, pues zeondo karillo. Oa, mila eskertzen dizut, Nire gustatzen zait ulertzea edo. Jo que sé, no? En plan, si gero ez naiz inor, eta bena metetit lotxa. Jendeak zen zaidenaen, en plan, buah, sustazet egiten duzuna, claro. No sé que, es que dirudit tuntuna. Zen idea, en plan, ai, mila esker, jo, ai, mila esker, es que zakizte dago esan, en plan, jo, mila esker, en plan, ez da gustatzen, oza, ez da gustatzen. Zer esango duzu bestela? Ja, es que da hori, en plan. Bai. Kendu memariko ja, o, bai, buelta garmairura, o... Bueno, batzutan etortzen zaizkit pertsonak, esatera, ai, eta hau gertzen zait, behin baino gehiagotan, En plan, etortzen eta, no sé qué, intzuzen dut podcasta, no sé qué, no sé qué, perfecto. Jo, baino, nire mutilaguna, edo nire senarra, zizeteroa da, baino, majoa da, no sé qué. Eta nien plan. Ze. Guadu jugamitu dugu. Literal. Zu tipo, vale, ze, ekarriko duzuguna eta bataiatuko dugu. Elizan bezala maskotera mate dutela bataiatzeko. Nahi duzunik, onespena ematea, hitza erabiltzeko, ez? Claro, hori da nahi igual. Trampa. Igual, hori da. Oin, bi pixuk idea dauzkat, biat heterosexualak. Sentitzen dut. Bueno, cariño, batekin hubo una noche, no curiosa. Baina, ¿qué? Horrutziko dut. Baina, nabil egun osoa zuzentzen. Itz hori erabiltzen dute, laguna dituzela konpanikoia diren, eta ni, ez maiti. Ez zara Charlie XCX. Ez zara Charlie XCX. Ez dizugu eman, baimenik ez dizugu eman, beraz, esateko. ez da zure momentua, ezin duzu esan. Sentitzen dut? Ezin duzu. Ana Bai. da. Baina, bueno, bukatzeko, Bai. ja, bueno, txantxak edo alde batera utzita, uste dut oso garrantzitsua dela, gauza guztien egitek gure burua maitatzea. Bai. Zaila da, Super ez da gauzarik errexena, Superzaila. segurazki dugun erlazio toksikoena da. Bai. Eta maite dugu baita ere horre inguruan txantxak egitea, ja biziatu Noski, gara, eta horren noski. nagotean egite ditugu txantxak ez dugula gure burua maite eta bar, baina ez da hola. Baina maite dugu. Maite dugu, Gure batean. saiatu gara. Edo gutxienez, onartzen dugu, hor dagoela, jazta, no? En plan, nire ez eta askotan ere hitz egiten denean gorputzari buruz, ez? Eta maitatu zure gorputza, eta no seke, pues gira maitea, nire gorputza ez du maitatzen. Kozak diren bezala. Ze gero nago beti obsesionatuta, eta no seke, baina ikasi duena denborarekin da, onartzen. Jazta, gorputza daukat, gorputzonekin biziko du naiz, Bai. ongi nago. Eta hobe, aliketa lasteran hartzea, ze gero maite dugu nostalgika jartzea, baina emetik 40 urtera astea pentsatzen lehen zeneukan gorputza eta hala, unean etzenuen maite, zepena, no seke. Baina, nostalgia hori da veneno puro, orduan ezin dugu itxaron. Ez, eta hori, eta gero ere maiteatzearen kontu horrekin, gure bura maitatzea, edo zure gorputza maitatzea, denarako maitatzea, bai, baina errealistak izan da. Bai. Errealistak izan da. Ezin dugu esan, eski naiz super guapa eta naiz perfecta. Hombre, esan aldio gure buruari hori, baina bakoitzak berearekin, osea, bere ritmoekin ere eta bere gauzarekin. Bai, mantrek laguntzen dutela, Elizan bezala, errepikatuta laguntzen dute, baina ez da egia bihurtzen, eta pazientzia behar da. Fake it till you make it. Fake it till you make it, literal. Bueno. Eta zuk zer buruan ez baduzu sinisten, beti aukiko zu inguruan norbait zugat sinisten duena fanatismo, baina fanatismo ona. Hori da. Dola gutxi ikusi nuen bideo bat TikToken, zela en plan, saiatzen ziren super, wow, super love yourself izaten, baina zen en plan, pentsatu munduko pertsona batek gutxienez, nahiko lukelazuk OnlyFans izatea. Eta ni en plan, Bajarda dien nirekin arrendetan. Edo blokeatza.
Deskizatzen? Ez. Nik ulertzen dut zen. Ulertzen dut, puntua ulertzen dut, baina hori zabidea. Ez da bidea. Bueno, baina, bukatuko dugu, atala, zepena. eta gustera gonzara. Super gustora, beste behin, jainkosa baten aurrean. Begira, ez dakit, esan jarri zutik, baina igual ez da ikusten bat ere, ez? Super altua naiz. Bueno, igoko dugu... Aipatu barko nuke, hau amak egin dit. Bea da, bai, osea, gora nire ama... Bera da ama. Bea da ama. Bera da benetako ama. Amak egin dit hau, eskuz, osea, divina, nahi zaitut eskerrik asko, eta ona ekarri bat. Noiz ingo jazu niri zerbait. Ojo, Eingo izu gustora. Bueno, bukatzeko berriatzi barko dugu gaurko mandamentua. Vale. Beraz, orai arte izan dena da, jainkoa maitatuko duzu gainontzeko guztiaren gainetik. Guk zer esan dezakegu. Askaipatu Lady Gaga. Lady Gaga nahikoa dutzen du. Bai. Super Bowla, kolonia bat. Dena, jazta. Eda, jainkoa maitatuko dugu guztiaren gainetik. Zaindu zeure burua... Ze zaintzea errazagoa da. Gustatzen zait, oso ongi. Zaindu zeure burua, inor maitatu aurretik. Badugu. Ordan mesedez begiratu kamarara. Aitak esana... Zaindu zeure burua, inor maitatu aurretik. Hori altzen? Hori, bai? Eta listo, eta horrekin bukatzen da kapituloa. Eguneko hitza. Gaurko atalean hitz hau entzun dugu. Guretzat, ama den norbait. Ama zerbitzatzea asko erabiltzen da ballroom, drag eta mundu honetan. Bertan ezagutzen dugu to be a mother, to serve mother, eta hori erabiltzen dugu gehien bat emakume indartsu, boteretsu eta ikonikoekin. Adibidez, Kylie Minogue badator Bebeka Laibera. Eske bera da ama. Atzo ikusi nuen Aiora Renteriaren elkarrizketa bat. Euskal Herriko ama. Mila esker entzutagatik eta ez galdu urrengo atala. Leo Bueriberirekin egon ginen izen ordainei buruz hitz egiten. Muxu! Mua!